izpe jesaien isipila. Zergatik etxean ez dagoen ogirik, esaien ogia erosten dela, baina ez apirilik edo hire aitaren honra. Zetazko boza erretenaren ondoko murmurio kantaria, azal zaien nola bizi diren existitzen dute. Milaka esperantzari gabeko gizon doilor, dirua gamiltzen narauenak, baina egunak etorri behar din agian bihar, eta orduan libertateak neska panposa zoparekin kantatuko dizue euskaraz, eta Gernikako arbola oilarit ez daturik, gauri nork ezagutzen ez duen hilot hori. Gaineko adarreragino beteko dun frutu. Heure ahizpe jesaien isipila. Zergatik etxean ez dagoen ogirik, esaien ogia erosten dela, baina ez apirilik